Goazen elkarturik, piztuta fedena, argitan zabalik, maitasun bidea. Gurekin dugu maizuta lagun, gurekin dugu Febea argitan zabalik maitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, geure bihotza jainkoa maitatzera zuzentzen duen jauna, izan bedi zuekin. Zenide maiteok, geure aldare honen inguruan biltzen gera, gure jangoikoari eskatzen diogu lagun gaitzala bera maitatzen eta bere fedearen doaina geure bizitzan onartzen eta hortaz bizitzen. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Oi jainko, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez geure otoitza, eta zugabegi gizakiaren aulezia ez baita ezertarako gai, emaguzu beti zeure graziaren laguntza, zeure aginduak betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen, gogoz eta egitez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoloak Korintotarrei egindako bigarren gutunetik. Senideok, barkatuko ahal dizkidazue txorakeria batzuk. Horixe barkatzen dizkidazuela, jainkoan bere herriagatik sentitzen zuen jelosiaz, bainago ni zuengatik jelosor. Izan ere, senar bakarrari, Kristori, zaukaten aginduta, eta neskatza garbia bezala aurkeztu nahi zaituztet beraren aurrean. Baina beldur naiz, zugeak bere maltzurkeriaz, Eba liruratu zuen bezala, zuen gogoak ere ez ote diren gaiztokotuko, Kristonganako jarrera leial eta garbitik aldenduz. Izan ere, etortzen zaizuen edozen, gut predikatu genizuena ez beste Jesus bat predikatuz, edota hartu zenuetena ez beste espiritua bat eskainiaz, edo sinetsi zenutena ez beste berri on bat otseginez, eta zuek lasai onartzen duzue. Hala ere, uste dut ez naizela ezertan superapostolo horien baino gutxiago. Mintzatzen motelan banaiz ere, ez horregatik jakintzan, beti eta era guztietako agertu dizuedan bezala. Edota gaizki egin ote nuen zuek gogoratzeagatik neure burua beheratzean, jainkoaren berri ona doainik otsegin izuelako diot. Zuek zerbitzatu ahal izateko, beste eliz elkarteik kendu behar izan diet neuretzat behar nuena. Eta zuen artean nengoela beharrean gertatu nintzenean, ez nintzen zuetako inorentzat nekagarri izan. Macedoniatik etorritako zenideak eman baitzidaten behar nuena. Nire jokaera hauxe izan zen eta hauxe izango da ere. Ezertan nekagarri ez izatea zuentzat. Nigan bizi den Kristoren egiatagati diotzuet, arrobide hori inor ere ez didala kenduko
Akaia osoan. Zergatik jokatu dut horrela? Maite ez zaituzte dalako ote? Ondo daki jainkoak zenbat maite zaituzte dan. Jaunak esana. Zure egintza jauna leial eta zintzo dira. Zure egintza jauna, leial eta zintzo dira. Bioz bihotzez ematen dizkiot eskerra jaunari. Zintzoekin batera batzarrean elkarturik. Jaunak eginak handi dira. Gogoko dituzten guztientzat aztergai. Zure egintza jauna leial eta zintzo dira. Ospetsu eta ederraren egintza. Betiko dirauaren salbamen asmoak. Bere miraria gogoangarri egin ditu. Errukurra da jauna eta bioz bera. Zure egintza jauna leial eta zintzo dira. Haren egintza leial eta zintzo dira. Haren lege guztia fidagarri. Beti-betiko esarriak leial eta zuzen erantuak. Zure egintza jauna leial eta zintzo. Aleluia, aleluia. Seme alaba egin zaituztet espiritua hartu duzue, eta espirituaren bidez aba, hau da, aita, hotz egiten diogu jainkoari. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikaslei, otoitz egitean ez jardun esan eta esan, gentilak bezala, uste baitute beren hitz jarioari esker, entzungo diela jainkoak. Ez izan haien antzeko, badaki eta zeuen aitak zer behar duzuen, zuek ezke hasi baino lehen. Beraz, zuek honela egingo duzue otoitz. Gure aita, zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaguzu gaur egunontako ogia. Barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Izan ere, zuek bestei beren utsegiteak barkatzen badizkizue, zuei ere barkatuko dizue zeruetako zeuen aitak, baina bestei barkatzen ez badiozue, zuei ere ez dizkizue barkatuko aitak zeuen utsegiteak. Jaunak esana? Evangelio politia eta alde berien sakona. Eta gaurko honetan, Jesus erakusten digu otoitza ze importantea den. Kristauok otoitzarekin bat izan behar dugu. Baina gaur ez naiz geldituko gure aitaren otoitz horretan. Noiz itzen izan dugu horretaz, gaur geldituko naiz horren ondorioz Jesusek hitz egiten duena. Gure aitaren otoitza bukatuta gero, Jesusek hitz egiten du barkamenari buruz. Zergatik otoitza bukatuta gero barkamenari buruz hitz egiten du Jesusek. Erakusten digu gaurko egun honetan, otoitzari esker hainbat gauz egin ditzazkegula ondo. Otoitza ez badago geure bizitzan, hainbat gauz ez ditugu ondo egingo. Eta bat da barkamena. Baina nola da posible jon barkamena otoitzari esker etortzea? Posible da. Porque barkamena ez da azaleko zerbait eskaintzen den gauza, baizik eta bihotz barrutik eskaintzen den gauza bada, animarekin eta espirituarekin
eskainitako gauza bada. Ez da nik beste bati laguntzea bezala, gehiago. Orduan, ni jangoikoarekin erlazio horretan sakontzen malimadot, nere barruko espiritua eta anima elikatuko da, eta hortik ertengo diran gauzak asko hobeagoak izango dira, eta kakotxa artean perfektuagoak. Honekin ez dut esan nahi otoitz egiten ez duten pertsonak ezin dutela barkatu. Ez. Baina bai esan nahi dut otoitz egiten duten pertsonak ahalmen errezago bat dutela ondo barkatzeko. Hori ez da posible. Bueno, orain luzatuko dizuet otoitzari bidez gutako bakoitzari eskaintzen zaizkigun fruituak. Adibidez, barruko fruitu batzuk, barruko bakea, konfiantza eta Jesusengan geure burua ustea. Barruko konbertzioa. Barruko argitasuna eta discernimentua, indarra eta humiltasuna. Besteekin ematen dizkigun gauzak, otoitzak, pazientzia eta ulergaitza, barkamena, karidadea eta entzuteko kapazidadea. Eta fruitu apostolikoak baitare, zerbitzuan jartzeko disponibilitatea, gauza egokiak egitea eta aukeratzea, posa eta elizaren batasuna baitare. Beraz, ez da edozer gauz otoitz egitea. Gure baitan egon dadila otoitzaren ikutu hori. Es muy frecuente en las iglesias y también los cristianos que seamos cristianos, pero que no seamos practicantes en el sentido de no rezo. Bueno, a mí ya me sirve con ir a la iglesia y eso ya está, yo ya doy el cupo. Muy bien. Pero eso no es lo que Jesucristo nos pide a cada uno de nosotros. Hoy Jesucristo nos enseña la oración más importante que un cristiano puede dar, puede decir, puede vivir, la oración del Padre Nuestro. Pero sobre todo, a continuación de esta oración, habla del perdón, porque hay frutos en el ser humano que se perfeccionan si uno reza. Y esto es así. Y algunos de los frutos son muy conocidos, como la paz del corazón, la confianza y el abandono en el Señor, la conversión del corazón o de interior, una claridad interior y un discernimiento para tomar elección, fortaleza, consuelo, paciencia, comprensión, perdón y reconciliación, caridad en lo concreto, capacidad de escucha, disponibilidad para servir, discernimiento y decisiones acertadas, alegría de evangelizar y unidad en la Iglesia. Son bienes y frutos que todos necesitamos y que se perfeccionan con la oración personal, con la relación con el Señor. Pues que hoy sepamos y acojamos en nuestra vida la vida y el poder, la vida de Dios a través de la oración, ¿no? Que es cosa importante. De la misma manera que alimentamos nuestro cuerpo y nuestra exterioridad, también tenemos que alimentar aquello que va a perdurar para siempre y que está dentro de nosotros, nuestro alma. Y eso se alimenta con la oración, con los sacramentos y con la caridad al prójimo.
Egin dezaiegun uste honez eskariak gizon emakume guztien aita maitetsua den Jaungoikoari. Kristau elkarte osoak eta elkarkide bakoitzak, espiritua gidaturik, bete dezala arretaz Jesusek eman zion misioa, eska dezaiegun Jaunari. Jainkoa ezagutzen ez dutenek edota baztertua dutenek, sumade izatela beren baitan gizakiak duen Jaungoikoaren ganako irrika, eska dezaiegun Jaunari. Ez ditzagula falta beren hitzez eta egitez Jaungoikoaren maitasunaren testigu eta erekiko fedearen suspertzaile izango diren bokaziodunak, eska dezaiegun Jaunari. Hemen bildua garenok, Kristau sinismenean sendo eta leial biziz, ikusaraz dezaigula Jaungoikoarengan, Kristorengan Jaungoikoaren aurpegia, haren bila dabiltzanei, eska dezaiegun Jaunari. Hau dana eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Edeinkatu azu Jauna, zeru lurrain Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau. Lurrain darrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zorinaren ogi. Bedeinkatu azu Jauna, zeru lurrain Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxindarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zorinaren edari. Nideok egin dezagun otoez guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Hoi Jainko, orain eskaintzen dizkizugun doainetan, bizitza honetarako janaria eta bizi berriaren sakramentua ematen dizkiozu gizadiari, bere izaera bikoitzerako. Egizu geure gorputzarimak ez daitezela inoiz ere laguntza hori gabe gerta. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea Jaunei eta guzti santu Jainko alguztidun beti erekorri, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen baitugu, fede biziz, haren piztuera itortzen, eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik santu eta engeru guztiekin gorezten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, die guztien Jainko Jauna. Hosana, Hosana, Hosana zeu goienetan. Zeru lurra beterik dauzka zure dizirak. Hosana, Hosana, Hosana zeu goienetan. Bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena. Hosana, Hosana, Hosana zeru goienetan. Santu zera bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santo gerduek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat
emango dena. Berean, afalondoan, kaliz harturik berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oreigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldare honetan zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Elis gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizto gitxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere harritzazu zeure arpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizaldu guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorezitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agur egunotan zure erroki ere izker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo. Betiko zorienaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet neure pake ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio elizari pakea. Eman batasuna, erregizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna, jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna, jangoikoaren bildotxa. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira dituak. Jauna, izmei zinor, zunare txera zartako. Baina zazuiz bat, eta zendatuko naiz. Kristoren.
Egin dezagun otoitz. Jauna, hartu dugun sakramentuak, fededunok zurekin bat garela adierazten duen bezala, egin dezala Elizarentzat batasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta bedenkaz jauna zuekin, eta bedenkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Batek Mariari, digo graziaz betega, jangoikoaren semeari, emango diozu sortzea. Goizarratxetaren guerditan, amago ez den zaitugu, haigeroaren itzarbera, Eskerrik asko etorri zeaten guztioi eta jakin dezazula orain 8:00 hitzaren topaketa bat daukagula. Ahora a las 8 tendremos el encuentro con la parroquia aquí el encuentro con la palabra aquí en la parroquia. Zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratsalde eta gaun bat izan dezazuela.